Lo que ocurrió en Alsasua es lo peor de la naturaleza humana y lo que realmente llevó a la Europa del siglo pasado a una de las mayores atrocidades. Es la xenofobia, es el racismo, es el fascismo en estado puro lo que hemos visto durante estas 2 semanas en este juicio. Prozesu guzti hau zergatik bultzatu da, gazteen artean eta gizartean orokorrean beldurra txertatzeko. Eta noski lortzen dutela. Tu probatzen duzu nola guardia zibil bat hortxe oldartuta dabilen jendearen artean. Eta batez ere nola erasotzen zaituen hori grabatuta daukazu eta beldurra zurea da. Ez da guardia zibilaren beldurra, edo zu ez zara seguru sentitzen gaina proba bat daukazulako, esaten duzuna egia dela frogatzeko, baizik eta beldurra sentitzen duzu bideo hori zure esku artean izateagatik. Ai, amatxo.